Mikel Mintegi, zorionak, ez da lehenengo postua izan, baina altxasuar bat Euskal Valentziagaren oroimenezkoan izan dugu, zorionak, bigarren postu berezia, lasterketa berezinean. Bai, eskerrik asko, ez, azkenean, egun gogorra izan da seguraldiarekin, baina, azkenean, pena lehen postua ez izatea, baina, pozik bigarren postuarekin, eta orain disfrutatzea. Lasterketa oso gogorra izan da, 3 iritsi zarete helmugara, azken kilometro zailak kontrolatzeko, nolakoa izan dira azken momentu horiek lasterketan? Egia esan eguna oso gogorra izan da, gehien bat eguraldiagatik, ez, euria, hotza azkenean hotz asko, eta, bukaeran ja, 3 geratu gara bakarrik, eta, hasieran ondo lortu gara, eta gero, metarako 2 kilometrotara ja Jorgek erasoako du, erantzun dugu, eta erantzuterakoan Davidek erasoako du, eta ja azken 2 kilometroak, bakoitza 10 metrora jungara topera, eta, azkenean bigarren postuarekin konformatu beharra. Bigarren postua atzo lehiatuta ikaragarria da. Egia esan, goizean zalantza pixka batekin atzo bi eroriko izan nituen, azkenean, eguna 3. postuarekin salbatu nuen, eta, hasieratik nahiko ondo ikusi naiz, ez dut erorikotik ezerrez jasan, eta, egia da txalde osoa izan nula rekuperatzeko, eta, azkenean txirnularitza da ere ez, egunez eguna rekuperatzea. Zorionak. Eskerrik asko.